Goizero egiten dut bide hau txakurrarekin, nolabait orgoian dagoen borda bateaino juten naiz, eta hor lasai egoten naiz, ordu erditxo bat, horrela mendian, edo hemen inguruan ditudan soinuak eta nolabait entzuten. Txorien kantak, zintzarriak. Basora juten naizenean, buelta ematea juten naiz, baina ez noa ezerren bila, nolabait, ez noa irudien bila, baizik eta egun gehienetan ez da ezer gertatzen, baina badaude egun batzuk, nolabait, magia bat edo sortzen dela eta basoak irudi batzuk edo eskaintzen dizu. Begira, nik beti esaten dut bizitzak ekarri nahuela. Zergaitik konkreto bat, ez dakit, hemen aurkitu nuen toki bat, etxe bat eraikitzeko eta hala izan duzan pixkat abia puntua. Baina gero, inguruetuta nago mendiez, basoaz eta pixkat izan duda nire bizitza osoan edo eraman dudan elementoa gertuki. Beti ere edertasunaren bila nabil. Baina horren pixkat ingurumena edo basoa denez, inspirazio ere hortikan lortzen dut. Basoan ikusten ditudan irudi ederrak, nolabait nire barruan eraginen bat daukate eta horiek eramaten ditut artelanetara. Ikusten denez, ben arresi batean gaude, barruti honen arresia da, eta hemen ere likenez josita daude, eta orduan batzutan segunda eguzkia nola jotzen duen, edo segunda nize begira daukaten, edertasuna ikusi dezaket, eta orduan edo argazki bat ateratzen diet, edo blokarekin etortzen naiz, eta marrazki bat ateratzen diot. Lurrean ikusi ditzazkegun ostoetan, edo adarretan, edo ez daukat horrela ezer konkretuki, baizik eta batzutan nolabait sorpresa bezala izaten da, ez noa ezerren bila. Halere pentsatzen dut ere inguru hontan bizi naizelako, adibidez itsasoko inguru batean bizi izango banintz, handikan jasoko dituzke irudi ederrak. Baina bizitzako nekarri nago eta oraingoz hemen jarraitzen dut. Gustora nago, ondo sentitzen naiz, bertako jendearekin ere harreman oso ona dauzgat. Naiz eta bertakoa ez izan oso ondo egokituta nago. Orduan, hartzaia izatea besterik ez zaiz falta.